Zenbat denbora pasa den hemendik igaro gabe. Txikitan uda guztietan etortzen ginen amonen etxera. Zenbat oroitzapen. Ea aurkitzen dudan amonaren errezeta liburua. Inoiz ez zion esan non gordetzen zuen. Aiba, hemen dago. Marmitako egingo dut. Tomateak, patatak, tipula, hegaluzea, hau ondaterako da. Ez dakiz zer pasatzen den azken aldi hontan, jendea zirela dantzatzen zarritan. Zerbait ikusteko adunik pantailerako frekuento generalean. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 eskatu. Sarri, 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 eskatu. Irratikoak antziren mititzen zuzenean paella janko zutela. Eta pitita sarri bere muturretan saltzan zudela kontuatu gabean. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Eskerrik asko, amona. Danagatik. Importanteena bertoko produktuak izatea eta maite dugunekin gozatzea.